Goizeko 3:18 pronostikoak betez 22-19 irabazi diete Elordik eta Zabaletak Pello Etxeberria eta Rezustari Mungian jokatu den binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaiskako 10. jardunaldiko 4. norgehiagokan. Gogora ezagun aurreko jardunaldian Elordik eta Zabaletak irabazi egin zietela Luzaiden Altuna eta Ezkurdiari 22 eta 21 eta emaitza berberaz irabazi zieten Pello Etxeberriak eta Rezustak Logroñon, Zabala eta Martijari, beraz bibikoteak bolada onean iritsi dira, behintzat aurreko norgehiagoka irabazita, eta partida hasieran Zabaleta eta Rezusta biak ala biak izan dira protagonistak, biak sekulako joarekin hasi dira, frontisaren goialdea bikain baliatuz, eta aurrelariak egia esan nahiko jokoz kanpo ikusi ditugu hasiera horretan. Hala ere, Pello Etxeberriak berehala hartu du norgehiagokaren zama bizkarrean, eta batez ere sakearekin asmatzen hasi da, 12 eta 5 aurreratu dira lehen etenaldirako Etxeberria eta Rezusta, alde interesgarria, alde oso handia zen eurentzat, eta hori Pelloren sakei esker izan da batean Beñatek ere oso zati ona jokatu du, pilota guztiak baliatu ditu, Elordiri asko kendu dio, Elordi deseroso jokatzera eraman du baita ere, baina azken zatian asko aldatu dira gauzak. Pello esango nuke okertu egin dela zenbaitetan, eta txapelketa honetan zehar ere askotan gertatzen ari zaio Etxeberriari. Egia esan ez da bilfin, zenbait unetan dinamika txarrean hasi zuten txapelketa, hala jarraitu dute, ezin dituzte bi partida jarraian irabazi, eta horrela noski oso zaila da sailkapena playoffetara ere lortzea, baina horixe ari zaie gertatzen, eta gaurkoan ere bigarren zatian dezente okertu da Pello, zenbait erabaki txar hartu ditu, abagunea izan duenean ez du bukatu, ez da bukatzera joan, eta horren ondorioz pixkanaka markagailuan etortzen hasi dira Elordi eta Zabaleta. Elordi ere goraka etorri da nabarmen, norgehiagoka ona egin du oro har Maiabiako aurrelariak, azken bi partidetan oso partida landuak, baina era berean onak eta sekula aurpegirik galdu ez diotenak egin ditu. Horregatik 18 eta 15 etzen hasierako konturik inondik inora ere bigarren zati horretan iritsi dira, eta gero 7 eta 1 partziala egin dute. Horrei esan Elordik ikeragarri asmatu du, eta zenbatetan ari den babak heltzetik ateratzen Aitor Elordi eta Zabaletak txapela irabazi zuten urtean, batez ere Jose Javier bera zen, nolabaitean bikotearen zama eramaten zuena. Gaur egun Jose Javierren kolpea oraindik ere freskoa da, oraindik ere jotzailea da, baina ez da behar bada lehen naina desberdintasun markatzen zituena, eta hori noski Elordik ulertzen duen esperientziagatik eta duen inteligentziagatik baita ere, eta horregatik zenbaitetan boleaz dominatzera pasatzen da, ezkerra irez ere erabaki hortasun handiarekin, eta abagunea duten guztietan joan ohi da, eta esan alde horretatik bikainari da asmatzen, eta azkenerako hori dela eta 22 eta 19 amaitu da partida. Esan dugu berriro ere Pello bigarren zatian okertu eginda, ez ditu erabaki onak hartu, eta horrek bikotea kondenatu egin du, erabat esango nuke horrek baldintzatu duela, baina baita ere noski Elordik egin duen norgehiagoka amaiera bikainak, ez? Eta une honetan beraz sailkapenean oso bestelako egoeran daude, 6 punturekin dira Elordi eta Zabaleta, eta 2rekin jarraituko dute Etxeberriak eta Rezustak, eta orain bai gaur arte ere, eta gaur irabazita ere zaila zukete, baina gaurtik aurrera are zailagoa dute urrengo fasera sailkatzea, eta datorren astean Hendaian jokatuko duten norgehiagoka oso garrantzitsua, ia labizikoa izango dela esan daiteke. Gogoratu beraz, Elordik eta Zabaletak 22, Etxeberriak eta Rezustak 19 Mungian.